Atxaldeon guztioi, eta mila esker etortzeagatik. Bueno, gaurko honetan aurrekontuen inguruko gure balorazio politikoa egitea ere tokatzen zaigu. Eta nik esango nuke aurrekontu honen historia, aukera baten historia bat ere badela, ez? Aurrekontuak eta aukerak nolabait ere elkarloturik etorri dira fase politiko honetan hiru probintzia hauetara, ez? Eta aukera bat zegoen, zenetan hemen, aukera bat ireki eginda eta eraiki eginda. Eta nork ireki du eta eraiki du aukera hori? Pues aukera hori emakumeek, pentsiodunek, langileek, gazteek ireki dute herri honetan. Herri honetan aukera ezberdin bat zegoen aurten, espreski, langileek, emakumeek, pentsiodunek eta gazteek ireki dutelako aukera bat herri honetan. Eta nik uste dut lehenik eta behin hori dela mai gainean jarri behar den erreflexioa. Aurrekontuak aukera bat ematen zuten herri honetan. Eta aukera bat ematen zuten herri honetan sektore herritarrak aukera bat eraiki dutelako azken urteetan herri honetan. Eta aukera hori profitatuz eta baliatuz Euskal Herria Bilduk aurdura guztiarekin pentsatu izan du eta pentsatzen du aukerak aprobetxatu egin behar direla. Eta nolabait ere herri sektore horiek irekitako aukera hori negoziazio mai batetara eraman behartzela. Eta hori izan da EH Bilduk egin duena. Eta gure xedea oso simplea zen. Oso simplea zen. Hiru probintzia hauetan jendarte justuago bat egitea. Hori zen helburua. Eta hori zen benetako aukera. Eta gure bigarren xedea, bazen ere esatea hiru probintzietako sektore ahulenei, erabakiak eta akordioak hemen egiten direnean, jendea hobeto bizitzeko aukerak zabaltzen dituela. Eta hori zen gure bigarren xedea. Eta Maialenek aipatu duen bezala, gutxienez EH Bildu gauza bat lortu du. Eta lortu duena da aurrekontuei buruz egiten diren eztabaida metafisiko hoietatik eztabaida lurrera ekartzea. Eta gauza errealari buruz hitz egitea. Eta hori zorioneko eztabaida bat izan du da. Gu beti izan gera oso kontziente aukera hori hor zegoela eta aprobetxatu egin behartzela. Eta hemen batzuk, gauza batzuk egin ditugu aukera profitatzeko eta beste batzuk egin dutena da bide kontrako bide bat. Eta da aukera hori zapuzteko. Gogoratu behar dugu, Euskal Herria Bilduk aukera hau aprobetxatzeko eta bidea errazteko osotasunezko emendakina erretiratu egin zuela. Hau da, iragarri zuen ez zuela aurkeztuko. Hori bi aldiz egin dugu. Eta gainera, Euskal Herria Bilduk Maialenek aipatu duen bezala, ez dio bere buruari muga temporalik jarri, esan du 21 arte badago aukera bat jarraitzeko hitz egiten. Baina zoritxarrez gobernu ahul baten aurrean gaude. Eta hau ere berriro esan nahi dugu. Ahula minorian dagolako horrela erabaki zuelako. Ahula Osakidetzako kasuak mai gainean daudelako. Eta gogoratu behar da atzo bertan, ikerketa batzorde bat montatzea eta martxan jartzea planteatu zuela EH Bilduk eta PP eta PSOEren eskutik ukatu egintzela hori. De Miguel kasoa, Cabacas kasoa, guzti horren aurrean dago eta beraz gobernu ahul baten aurrean dago. Eta orain gobernu hau, aurrekontuak atera ez dituen gobernuaren klubean sartu da. Sánchezen klubean eta beste batzuen klubean. Hori izan da hartu duen erabakia. Eta zentzu horretan esan nahi dugu, guk bidea errazteko gauza guztiak egin baldin baditugu, beraiek kontrako bide hori egin dute. Eta sinpleki esan da, zer egin dute? Zer egin dute? Jendeari zorbalda eman, patronalari men egin, ultimatum bat mai gainean jarri, eta azkenean portazo bat. Hori izan da egin duten ibilbidea, eta hori salatu nahi dugu. Hori da aukera izugarri baten aurrean, hiru probintzietan jendarte justuago bat eraikitzeko aukera zegoenean, jendean bizimoldeak hobetzeko aukera zegoenean, ultimatum bat, portazo bat, patronalari men egin, eta jendeari esan ez dagoela dirurik berarentzat. Eta hori da gaur argi eta garbi salatu nahi duguna. Zentzu horretan, badira esaten dutenak dana bukatu dela, eta guretzat ez da horrela. Zeren eta hemen arazoa jarraitzen dute existitzen.
eta existitzen direnez konponbidea behar dute. Eta gu gaur iragarri nahi dugu besteak beste EH Bildu, parlamentu horretan, hiru probintzia hauetako parlamentuan, ekimen legegileak eramango dituela, etengabean egingo duela, mai gainean jarri dituen arazoi aurregiteko. Eta hor, mundu guztiak atera beharko du bere argazkia. Eta hor, mundu guztiak esan beharko du noren alde dagoen eta noren ez. Guk larun batean pentsionisten manifestazioan egongo gera. Guk herri mobilizazioetan jarraituko dugu eta instituzioetan lanean jarraituko dugu, argi eta garbi. Zen eta gure ustez, herri honek merezi du jendarte justuago eta dezenteago batean bizitzea. Eta arazoak ez direnez desagertu, arazoak konpondu egin behar dira. Eta azkenean esango nuke ultimatunan eta portazoen aurrean, EH Bilduk beste gauza bada frogatu duela, aski frogatu gainera. Herri honetan badago alternatiba. Badago alternatiba beste politika sozial eta ekonomikoak egiteko, egingarriak, eta jendearen mesedetan egiten direnak. Eta uste dugu hori ere badela fase guzti honetan atera behar den konklusioa. Herri honek badu alternatiba jendea hobeki bizitzeko. Eta gobernu ahul baten aurrean badago ezkerra eta ezker independentista herri honetan, herriarekin batera gauzak konpontzeko bidean jarraitu edo jarriko dituena. Gu konbentzituta gaude, eta hori da azken mezua. Gu konbentzituta gaude, ekimen legegileekin eta mobilizazioarekin, eta ezker independentistak ordezkatzen duen alternatibarekin, gauzak hobe bidean jarriko direla. Eta pensionistek, emakumeek eta gazteek exigitzen dituzten hobekuntza sozialak gertatuko direla. Tardatuko dute gehiago ero gutxiago, baina gertatuko da, herri honek aldaketa nahi duelako. Bueno, lehenengo momentutik prensa jarraituta ba, ematen zuen, bueno, eta mundu guztia daki herri honetan, hiru probintzia hauetako lehendakariak ez duela gehiegi maite Euskal Herri Jeltzaleak ezker independentistarekin akordioak egiteaz. Egia esateko seguraski ezker independentistak ekimena martxan jarri zuenean, seguraski ez zuten espero. Hau da, nik uste dute beraie pentsatzen zutela nola baitere ezker independentista ba despejatuko zuela ba eztabaida presupostaria hau termino lodietan eta beraz hor geldituko zela, ez? Baina lehen aipatu dut eta uste dute hori oso kontuan hartu behar dela guk beste motatako ekimen bat jarri genuen martxan aukera bat zegoelako eta herri honetan gauza gertatu direlako eta herri honetan propagandatik haratago herriak mai gainean jarri dituelako kaleetan arazo sozial larriak eta beraz beste argazki bat jarri zuen mai gainean eta argazki horri erantzunez ba guk planteamendu bat egin dugu, ez? Guk uste dugu argi eta garbi Eusko Alderdi Jeltzaleak bertigo izugarria sentitu duela negoziazio prozesu honetan. Uste dut bertigoa bere aldean egon dela. Beraientzat oso bertiginoso omen da ezker independentistarekin akordioak egitea, are gehiago akordio horiek frogatzen dutenean jendearen bizi baldintzak hobetu egiten dituztela eta azkenean men egin diote patronalari, bai. Azkenean orain dela egun batzuk CBK-ek argi eta garbi esan zion lehendakariari zer egin behar zuen eta hori da gertatu dena. Eta zentzu horretan, ba, guretzat hori argi dago, ez? Baina, hau, azkenean titular bat da, ez? Eta titular hori seguraski aterako da, baina titularraren atzetik jendea dago, eta guk eskatzen dioguna da, benetan metafisikatik errealitatera pasatzea. Eta da, jendeari esplikatu behar diozu, zergaitik ez dauden 20 milioi, pensionisten komplementua egiteko? 11.000 eta piku milioiko aurrekontu batean. Nahi balin badezute adibideak nik ez ditut jarriko, baina ikusi zenbat diru destinatzen den beste gauza batzuetarako. Herri honetan, Ero herri honen zati honetan. Eta konparatu 20 milioekin. Eta ikusiko dezute bakoitzak zeri ematen dion lehentasuna. Eta hori da esplikatu behar duna gobernu honek. Ez du eztabaidatu behar gurekin, Ez du eztabaidatu behar gurekin. Eztabaidatu behar du emakumeekin, eztabaidatu pensionistekin, gazteekin eta enplegu prekarion daudenekin. Eta esplikatu behar du zergaitik zer errealismo falta den esatea, aizu, administrazioak kontratatzen duenean diru publikoarekin, ezin duzu jendea barrakoietan eduki, ekarri Portugaletik eta 700 euroaren truke lanean eduki. Hori ez delako etikoa eta ez delako dezentea.
Eta guk, horren aurrean esaten duguna da, 1200 eurokoa da, hemen soldata minimoa. Eta baiarainek esan duen bezala, emakumei esan bertzaio, zergaitik bere eskubideak ezin dira individualizatu termino sozialetan. Eta hori da, eztabaida. Eta eztabaida hau berriro diogu, ez da orain bukatuko. Eztabaida honek jarraituko du, bestea beste guk parlamentura eramango dugulako eztabaida hau, eta kalera eramango dugulako eztabaida hau.